Lur, izena eta izana. Jatorriz, Artazu eta Iruñea bizileku. Ikasketengandik Gasteiz eta Baiona bizitoki. Lur nafarra, lur emakumea, lur gaztea. Ez geunden konforme eta ez daude ados. Antolaturik eta lekuko harturik, herriaren oraina eta geroa mundu aldatzera dator. Plaza hutsan gaur, sorgin errebelde bat. Lur, Albizu, etxe txipia. Bueno, Lur, ongitorri plaza hutsara. Lur Albizu, Ernaiko kidea eta boseria mailatza lanak egiten dituzu. Eta, bueno, eskerrik asko etortzeagatik horrelako saio batera. Eta gure plaza hau edukiz eta irriz betetzeagatik. Gazte moduan antolatu eta borrokatzen duzu. Egia da, gazte belaunaldi ezberdinek, testuinguru eta garai ezberdinetan, borroka modu batean edo bestean garatu izan dutela, munduan barrena baitere ez, adibidu ugari daude, baina esan dezakegu, edo esan genezake Euskal Herriko testuinguru eta garai ezberdinetan, gazteria eta herrigintza elkar lotuak doazela, joango direla? Bai, nik uste batez ere gazte borrokak eta gazte mugimenduak edo gazteak subjektu gisa ere, garela herrigintzaren, eta ez bakarrik herrigintzaren, baizik eta eraldaketa prozesuen, iraultza prozesuen motoretako bat, ez? Batzutan hitz egiten dugu motorea garela, eta nik uste humiltasunetik ere esan behar dela, ez? Askotan gazteok ematen diogula herrigintzari eta eraldaketa prozesuei ere, ematen diegula beste perspektiba bat, ematen diegu berritasun puntu bat, mugimenduak berritzeko lan horretan, ez? Ibiltzen gara, eta nik uste berritasun, errebeldia, inkonformismo horretatik, ez, askotan berezkoa duguna edo ikasten duguna, baina gazte bezala izate edo esentzia hori daukana, horrek ere laguntzen digula, ez, mugimenduetan eta mugimendu iraultzaileetan, herrigintzazkoetan ere, proiektu berriak sortzen, beste perspektiba bat ematen, eta hori guztiari beste buelta bat ematen, ez, gazte bezala nik uste hori oso garrantzitsua dela kontuan hartzea, eta kontuan hartzean nola antolatzen garen gazteak, ze modu berri ematen dizkiogun asuntoari, prozesuei, eta nola autoantolatzen garen, ez? Eta nola jakin dugun urteetan zehar edo hamarkadetan zehar hori guztia autoantolatzen eta berriz ere berritzen. Eta gaurko gazte mailako borrokei begire, zeintzuk izan daitezke dauzen ezaugarri komun horiek? Zeintzuk izan daitezke baliagarri esan aldiran ideiak edo egiteko modua gazteentzako, ez? Askotan esan dugu, ez? Edo beti da imaginario kolektiboan sartzen dena gazte eta rebelde, gazte eta inkonformista, gazte eta, ez? Gazteak bagara gauza asko, nire ustez, eta badugu gaitasun hori ez bakarrik berritzeko, baizik eta sortzeko, ez? Eraikitzeko. Eta nik uste hori dela fuertetako bat, ez? Ez bakarrik mugimenduetan, baizik eta ze proiektu sortzen ditugun, ez, herrigintzari lotuta ere. Ze lan egiten dugun alternatiba berriak sortzeko beste jende batekin, ez, mundu berri bat amesteko. Nire ustez hori da gure esentzietako bat, eta ez, arauak eta norma horiek edo sistema bera ere subertitzeko lan horretan gazteak ezinbestekoa garela, ez. Askotan motore horrek markatu behar du pixka bat bidea, ez, eta esan behar dio helduari, esan behar dio sistemari, bueno, ez, hau guazen hemendik eramatera, edo nik uste horretan oso kontuan hartzekoa dela gazte mugimendua eta gazteak berak ere bagarela kontuan hartzekoak. Eta nola bai ganera, igual konektatzen du, ez, gazten ezaugarritze horrek konektatzen du herrigintzak propioki dituen ezaugarriekin, ez? Lan, eraikuntza, filosofi komunitario baten logikan kokatuta, ez? Bai. Zeintzuk izan daitezke herrigintzaren ezaugarritze horretan, beti gorako filosofia horretan gazteentzako igual, ez, identifikagarriak izan daitezkeen borrokak edo egitekoak edo zeintzuk? Nire ustez oinarrietako bat da, ez, eta testuinguruari lotuta eta sistema kapitalista heteropatriarkalari lotuta eta orain dagoen prozesu neoliberal honekin lotuta, nik azpimarratuko nuke oso kolektibotasuna, ez? Komuna, el komun edo komunitarismoa ditzen dugun hori, ez? Eta gazteek hamarkadetan zehar izan dugu gaitasuna, ez? Espazio berriak sortzeko, ez? Hor ditugu, gaztetxen mugimendua da igual Euskal Herrian esanguratsuena izan daitekena, ez? Komunetik eta asanbladetatik beste gauza da sortzekoa. Nik uste horizontaltasuna horretan ere edo, ez? Lan komun hori beste jende batekin eta beste gazte batzuekin egiten dena oso garrantzitsua dela. Nire ustez herrigintzan ere
badira, ez? Alternatibak sortzeko gaitasuna beste eremu batzuetan, kulturgintzan ere gazteek ze ekarpen egin dugu, ez? Azken hamarkadatan eta Euskal Herriaren askapen prozesuan ere ze ekarpen egin dugu. Nik uste oso handia izan dela, ez? Eta gazte bulkada horiek ekarri dutela herri honetara aldaketa eta aldaketa prozesu horiek bizkortzeko edo beste norabide berritzaile batzuk emateko gaitasuna. Sorkuntza igual bere, zainaerik zabalenean ulertuta. Bai, bere osotasunean, sorkuntza izan daitezke gauza asko, musikaz hitz egiten dugu, baina hitz egin dezakegu beste gauza batzuez, eta gainera kulturgintzak nire ustez sortzen du herria, eta erekitzen du gainera, ez, nazioa eta erekitzen du Euskal Herria, eta horretatik ere nik uste kontuan hartzekoa dela eta oso importantea dela, ze ekarpen egin dion kulturgintzak herri honi. Egia da azkeneko urtetan igual, ez, daukagun noriteko, ez, buruan edo askotan pentsatzekoan edo hitz egiterako momentuan ditugun gauza igual kontrasankorra izan daiteken zerbait, ez? Askotan esaten dugu mobilizazio zikloaren inguruan egon daitezkeen hausnarketa pilo bat egiten ditugu, baina gero egia da apurtxu bat perspektiba bat hartu ez geroan, konturatzen garela Euskal Herriko azkeneko urteetan edo ez, esan dezakegu mobilizazio hori jendetsuenak eta mobilizazio hori potentenak egin izan direzela, ez? Eta azkeneko urteetan horien referentzi nagusi bat bihurtu izan direla, ez? Eta zer esanik ez, azkeneko hilabetetan oso argiak diren adibide bi gutxienez edo izan ditugu horren ez dakit, ez? Adibiderik garbien bezala, ez? Eta bat da mugimendu feministak bere uholde guztiarekin garatu izan duen dinamika, eta gero azkeneko garaietan eta hilabetetan pentsionisten burruka, pentsio duinen aldekotasuna eta sistema propio horren alde lan egiten, ez? Horrek zer iradokitzen dio gazte bati, edo gazte perspektibatik zer iradokitzen digu? Nik uste dut askotan hitz egiten dugula, ez? Mobilizazio ziklo berriez eta etorri da eta jarraituko du aurrera egiten, eta zuk aipatu dituzun bi adibideak dira garbienak eta hurbilekoenak, ez? Askotan esaten dugu nire ustez, edo, gustatzen zaigu esatea, edo elikatzen dugu ideia bat, eta da Euskal Herria estankatua dagoela, eta, ez? Eta bakarrik dugu aztertzea, azken urteetan zenbat aldaketa eman diren Euskal Herri osoan, eta lurraldetasunari lotuta ere zenbat gauza aldatu diren, ez? Hori alde batetik, eta gero mobilizazio zikloa, nire ustez, nik gehiago bizi izan dudalako mugimendu feminista dena, ez? Baina hor, uste dut egiteko moduetan eta prozesuan bertan, ez, askotan begiratzen dugu mobilizazioak zer izan diren, ez, edo ze argazki utzi duen eta ze poso utzi duen gero Euskal Herrian, eta hori kristona izan da, ez? Euskal Herria izan da, mugimendu feministak egin duen lana izan da izugarria. Eta hor, nik uste askotan ez dugula aztertzen zein den prozesua, ez? Prozesua izan da hilabetetakoa, eta prozesua izan da herrietan egin dena, ez? Asanbladetan egin dena, eta beste emakume pila batekin, ez? Beti gorako logikan. Bai, beti gorako logikan guztiz, eta oso, ez dakit nola esan, oso antolatua, baina aldi berean ematen dituen aukerak beste gauza berritzaile batzuk egiteko, eta esateko, guk eginen dugu greba feminista bat, baina guk esango dugu zer den greba feminista, ez? Guk berrasmatuko dugu grebaren ideia bera, ez? Eta esango dugu, hau da greba bat, baina emango dizkiogu beste perspektiba batzuk, beste forma batzuk. Eta uste dut horrek ere ekartzen duela beste sujetu batzuk, edo beste emakume batzuk gerturatzea mugimendu feministaren borroketara zergatik badutelako toki bat borroka horretan. Eta nik uste hori klabeetako bat dela mobilizazio ziklo honetan eta jarraituko duelako aurrera. Nik uste sujetu asko gaudela oraindik, ez? Ziklo horretan ekarpena egiteko zain edo gogoekin, ez? Baina egia da, ez? Azkeneko batez ere mugimendu feministak ekarri dituen esperientzia guztiekin eta irakasgai guztiekin zer pentsatu eta zer hausnartu ematen digu beste gainontzeko burrukei begira baitere, horrelako ezaugarri eta hausnarketak plasmatzeko edo praktikan jartzeko, ez da? Bai. Oso adibide garbia da. Bai, mugimendu feministak hitz egiten du borroka askotaz, ez? Eta zapalkuntza asko aztertzen ditu eta beraz ematen die lekua sujetu askori. Eta ematen die aukera pertsona askori borroka egiteko beraien, ez? Borroken alde, ez? Ez da zerbait itxia, eta antolakuntzan ere, antolakuntzan eta parte hartzean ere aztertu beharko litzateke zenbat gazte egon ziren adibidez martxoaren 8an, ez? Nik esango nuke antolakuntzan oso jende gaztea ibili zela, nire esperientziatik, baina oso jende gaztea eta oso motore, ez? Mugimendu feministan ere. Eta karo, aztertu behar da, ez? Ematen du dela momentuko boom bat, eta da hamarkadetako lana, ez? Herri honetan egin dena
feminismoaren aldetik, baina oso handia izan dela, eta karo, etortzen dira pentsionistak beraien adekin, eta hori izan da beste uholde handi bat, ez? Ustez orain geratzen da, ez? Nola egiten dugun beste sujetuok gure ekarpena ere herri honetan aldaketek ere aurrera egin dezaten, ez? Nik uste dut ari garela beste loraldi bat bizitzen, eta oraindik hilabete asko geratzen direla aurrera egiteko. Bereziki igual oraldi hori islatzen ari da hiri eta hiriburuetan, ez? Zu berez Artazukoa zara, Iruñan bizitakoa, baina aldi berdin baitere ikasketen gaitik, Gasteiz eta Baiona ezagutu duzuna, eta nolabait ere gure erronka politiko handitariko bat, ez? Hiri eta hiriburuetan, ez? Eragitea eta herrigintzaren logikan baitere, ez? Eskaintza bat egiteko gaitasun hori, ez? Penetrazioan areagotzea, ez? Zeintzuk izan daitezke erronka horiek, edo batez ere ikusita, ez? Nafartarrak eta Nafarroa aldaketa sozial eta instituzional eta politiko baten burrukan garaipen historikoak eskuratu dituzue, hiritik abiatuta ere, Iruñerriatik abiatuta, eta hortik ere irakasgai batzuk edo jaso ditzakegu gainontzeko, ez? Zeintzuk izan daitezke? Bai, bueno, ematen du vanguardia garela, baina bueno. Bai, hiriguneak nik uste galdera zaila dela, erantzuteko zaila. Osea, ulertu behar da Euskal Herrian azken hamarkadatan igual, baina azken urteetan nabariagoa da, ez? Hiriak dira kapitalismoaren zentro, nolabait esatagatik, eta hor prozesu asko bizi izaten ari gara, hiri ereduaren inguruan, ez? Badago hor talka bat herri ereduen inguruan, eta kapitalismoa da sartzen bere guztiarekin, ez? Eta indar guztiarekin hirietan. Horrek ere, nik uste dut aldaketa demografiko oso handiak ekarri dituela eta agian ekarriko dituela, ez? Herrialdeetan azkeneko egunetan, ez? Nafarroako egonderian aldaketa demografiko baitere horren lekuko izan like. Bai. Herri txikiak ustu, herri handietara eta hirietara. Iruña eta Iruñerriak hartzen du Nafarroaren 120, Herriberak beste, ez? Beste 30 edo hartuko du, eta beste guztia da, hori. Eta hori gertatzen ari da toki askotan, ez? Eta gainera hiria da hori prekarietatearen erdigunea, ez dakit nola esan, ez? Baina eta gentrifikazioarekin eta ematen ari diren prozesu guztiekin, hor badaude eztabaida pila bat, ez? Hor dugu, ez dakit, turismoaren gorakada, eta horrek dakarren eta hirian bertan ere nola bizizaten ari garen aldezarretan dauden aldaketa guztiak, ez? Eta horrek ekarriko du beste eszenatoki da, seguramente. Baina ez bakarrik hiriburuetan, kostaldean, bueno, badakigu hori guztia, baina hori nik uste mugak jarri behar zaizkiola horri, ez? Osea, asmatu behar dugula horretan, eta gero batez ere proiektu komunitarioak sortzen jakin behar dugula, eta beste eredu baten aldeko ez mugimendua bakarrik sortu baizik eta. Ez? Bizitzeko beste modu bat defendatzen dugun ereduak sortu eta horretan lagundu. Aldaketarekin eta aldaketa instituzionala eta sozialarekin, horreten Nafarroan 2015 arte oso loraldi handia egon zen, ez? Eta kaleak ekarri zuen aldaketa instituzionala bera. Horrere... Gazteen ekarpena baitere oso nabari izan zen. Gazteen ekarpena ere oso handia izan zen, eta hor, ez, bagenuen etxai bat, eta bagenuen zer egin. Nik uste, bueno, orain erronkak dira hori mantentzea, eta aurrera jotzea, ez, pausu bat gehiago. Orain ez dugu hitz egingo aldaketaz, hitz egingo dugu buru jabetza zergatik ez, eta Nafarroak, ez, erabakitzeko eskubideaz, eta hitz eginen dugu guk erabaki nahi dugula gure bizitzan gain, piskatola. Aipatu dozu ez, prekaritatea, eta nekez lor dezakegu Euskal Errepublika bat edo egikaritu dezakegu alternatiba sozioekonomiko integral bat egituratzerik eta eraikitzerik ez badugu, ez? Baina aldiz, gazteen noiteko aurpegia ikusi ez geroa, prekaridadearen aurpegi ezberdin eta ugari baino ez ditugu ikusten, ez? Nola elkar lotu ditzazkegu bi horiek, ez? Alternatiba sozioekonomiko bat ezinbestekoa herri baten eraikuntzarako, eta gaur egun pairatzen duzuen prekaridadearen aurpegi guztiak herri honen orain eta etorkizuna zaretenak. Nola elkarlotu binomi hori? Ja, gainera prekarietatearen aurpegiak nik uste dut handiztu direla pila bat, ez? Eta azken urteetan, bueno, gu gara krisiaren generazioa, ez dugu besterik ezagutu, ez? Eta gara prekarietatearen aurpegia lehen ginen bezala, ez? Eta gazteekin bazetorren, ez? Abizen hori. Eta askoz nabariagoa da, eta gainera ez dugu beste egoerarik ezagutu, ez. Nik uste hor, batez ere, prekarietatearen sujetuak askoz gehiago direlako ere, emakumeak direlako, migranteak direlako. Hor, batez ere, aliantzen kontua oso garrantzitsua iruditzen zait, ez. Prekarietatearen aurpegiak asko dira, beraz, goazen plan batzuk egitera, ez, goazen
goazen kalea eta goazen alternatiba horiek bilatzera. Nik uste aliantzak oso importanteak direla langile klasea ere hartuko duenak sujetu moduan eta aurrera egiteko modu izango direnak. Alternatiba sozioekonomikoa ere, guztion artean egin beharko dugu eta nik uste oso garrantzitsua dela ulertzea herri honetan erabaki behar dugula ze hezkuntza sistema nahi dugun, ze marko propio nahi ditugun, ez, lanerako sistema eta pentsio sistema propio nahi dugula eta aldarrikapen horiek guztiak markatzen direla Euskal Estatu baten barnean, ez? Eta horrek emango dizkigula behintzat aukera gehiago ofentsiba kapitalistari aurre egiteko. Nolabait orduen horiek dira, ez, gure aurrera begirako erronka nagusiak. Nire ustez bai, horiek izan behar dira, artikulatzea, sujetuak eta aurrera egitea batez ere horretan, ez, erabakitzeko eskubidea ez da bakarrik estatuen aldekoa, baina bada gure bizitzen gain erabakitzeko erronketako bat. Lur, badakit, berritxarrakeko zalea morratua zarela, nire bai, jende asko moduan, eta pentsatu izan dut, horrelako elkarrizketxo bat egiterako momentuan, berritxarrakek azkeneko diskan dardararen bat kantan aipatzen duen pasarte bat irakurtzea, eta berzi irakitzen dutzun. Eza da zueba, entzuten alda zerbait dardararen bat, etorriko alda norbait azkenian gure bila, eta ala bada, esan zein abia dan. Denborarik dugun, orain, artekoa ahazteko, eta zer dugun eskaintzeko. Zer dugu eskaintzeko, Lur? Oso galdera zaila ere, bai. Ulertzen aldira gauza asko, ez? Baina dardarak badaude. Nik uste trena etorriko dela. Baina gu gara bagoiak, eta gu gara trena, eta nik uste hori dela klabetako bat, ez? Eta ja berritxarrakekin jarraituta, orain okurritu zait, ez? Baina gu geu salbatuko gara eta herriak bakarrik salba dezake herria. Nik uste oso argi izan behar dugula, edo guk egiten dugula, eta gazteok ere sinetxi behar dugula. Gu garela aldaketaren eta eraldaketaren eta iraultzen motoretako bat, erregintzaren motoretako bat, eta guk geuk egiten ez duguna, ez duela inor borrokatuko, ez. Eta gurea dela oraina etorkizuna gurea izan behar delako, etorkizuna ez da inorena. Horregatik izan daiteke gurea. Izan daiteke guztiona, ez bakarrik gazten. Beraz, dardararen bat badago. Dardararen bat badago, fijo. Dardararen bat egiten jarraituko dugu, eta dardara hasiko diegu ere, ez da? Hori da, dardarak sortuko ditu. Oso ondo, ez dakit zerbait gehiago aipatzeko koazun. Listo, ez dakit. Eskerrik asko, eta espero dezagun gazte gehiago bulkada horretan dardara gehiago sortaraztea. Eskerrik asko.